Kaixo, ongi etorri Babeskulan txokora. Gaurkoan, berziklatengo dugu barriro. Aprobetxoko duguz, apurtu jaku zen, edo txiki geratu jaku zen, edo estu geratu jaku zen, prakabakeruen prakabarrenak. Zer egingo dugu, olako saskitzu polit beten bihurtuko duguz, zeuek behar zuena gordetako. Nik asunetan artilea gorde dut, edo makillajeko gauzek, edo etxantopetan dozuen beste edo zer gauze. Guazen materialakaz. Materialak. Logiko da moduen, prakabakeruen barrenak behar duguz. Nik hemen batzuk gordeta egiten doaz batzutan, bat hartuko dugu. Zerge hau, orratza eta arie. Ez da izen behar praken koloretakoa. Barrutik joango da, eta edozein gitxin erabiltzen duzuen arie, haize. Artaziek, orratz batzuk, eta hemen, gero, amaitutakoan, apainduteko, erabili duten moduko, zinefea moduko ipini gure bada, banik kasu honetan, zigzagean dauzenak dekodaz. Ikusiko dut ipiniko txedazin edo ez. Badez badan, badekoaz. Hasiko gara. Nik tamaina hau, erditik ebariko dut. Katu edo horre bai. Entzuten duzuen? Listo. Erdi bete. Indot? Eta honeri, buelten mogotzet. Leheneko dela, orratzan arie sartute dekot, eta korapillo egaz. Egin gotena da, honek dobladillo hartute dekona, itxi ingo dut. Beste aldean, sentimetro bat eta erdi inguruen, hilban haundibet. Ez da joskine izen behar hau egiteko. Erabiliko dugu zen josteko puntadak edozeinak egin aldauz, ikusiko dozue. Ontze erakutsiko dotzuet eta errez. Bitu, erakutsiko txuet zelan dan jostekoa. Gusten dozuen? Erreza, sartu atara, eta ez da behar oso pegata egoterik bez, nahiko erreza. Amaituko dut beste punteraino joan bernaz. Berroztabal berbaz nabil, eta ez naz konturatu, puntera heldu nazenean, esan behar dutzu edala, puntetan, hartu irukibet, tolestu inbehar da, hau. Holan, hartu irukibet, eta holan be, josi inbehar dela. Beste aldea hasiteu gidot, holan geratuko da. Bestan be, bardin. Bai? Hartu, josi. Eta maitzeko dekorazioa. Hemen, lehenengo indotenean, ez dotzegu ipiniko ezebez. Berak dekonelez joskurea, tolestu dut puntea eta holan txikitxiko dut. Baina prakean bigarren partean indoten saskiegaz, zigzag hau ipiniko dotzet. Prest dekot horratzagaz, kolore berde dune hartu,
eta josteko. Guazen. Amaitu dut josten saskitzuen. Ez baduzu josi gure, oiala pesgetan dan kola bat hartu, eta bai bakerue eta bai apaingarriek kolagaz pegau, eta aguantetan dauen arte. Ez da joskine izin beharra lan dabe, ni ez naz joskine, edo joskilea. Itu zelan geratu dan barruko aldetik, eta kanpotik igerri besta egiten. Hemen deko guz, gaurko bi saskitzuek. Bata, apaingarri barik, baina doladioagaz, bestea, apaingarrigaz. Barruen sartzeako, itzi alduzue oian ondoko ohetxoan, gauean gausekatara eta bertan izteko, krema poteak ipini aldire, edo lehen esan dutxo moduan, kasu honetan, artilea. Zeuek ikusi. Ia hurrengo eskulanabe, alkarrik uste den garen bertan. Ondo izan.